Gaueko 11ak kasik ostiralean Baigorriko plazan, Unai Dorrontsoro Garmendia helmugara iristen da. Beasaindarrak Euskal Traileko ultratrail 130 kilometroko lasterketa irabazten du, 17 oren eta 53 minuta eman ditu. Gorra junda, gaina gaur bero handi egin do, eta momentu batzutan sufritza tokatu da, hemen igora oso gogorra daude, eta saiatu gara ur asko jaten, da poliki hartzen, da izan asko disfruto du. Temperatura gorak edizio unentzat, beroarengatik lasterkari anitzek abandonatu dute, ultratrail baita binaka egiten den 65 kilometroko proban, indarra ongi kudeatu behar zen. Laguna beroarekin ez du lortzen jaten eta dena, duku denbora galdu dugu, segitzen dugu bukatu arte. Difficile de bien s'alimenter, pas mal de monde que des nausées, des choses comme ça liées à la chaleur. Donc on va être soulagé quand on sera au bout. Dena mendia, erdian zira, kriston lasterketa da. Laguntzaileak hor dira lasterkariak freskatzeko eta indarra berriz emaiteko. Piskat emaiten diegu edateat, jateat, ele batzu ere goxatzeko, konfientzia berriz emaiteko, zenta aski zailaute gaurko beroekin. Orotara, 7 lasterketa proposatuak ziren Baigorri eta inguruetako mendietan gaindi, antolatzaileentzat beti desafioa handia. Zerbait gertatzen delarik, norbait uzten duelarik edo zauritu bat balin bada, una deitzen dute, eta hementik badugu norbait hemen zainutik ere ordena, eta berak du kudeatzen gero suitzerak behar direnez etorri edo ez. Naiz eta zonbaitzu bururaino ez joan, bi egunez, 3.800 lasterkarik Euskal Trailean parte hartu dute.